beti Astiarran ibili izan du naiz. Lehen Donostia esan orduan, momentu hortan, baina, Astiarrakoa, betikoa. Astiarra egia esan, etzakan ezer. Koatzen naiz goiz hasi ginela juten Hernania. 13 urtekin edola, autobusa hartu, eta zinea, eta gero tilosetan dantzatu, eta gero ja hasi ginen Oialumen. Gazte batzuk hasi zian, Astiarran zerbait egiteko gogoekin, ze, klaro, etzeon nola ezer gazteentzako. Horra hasi ginen biltzen eta hasi ginen badenetatik egiten. Jende asko juntatu ginen eta hasi ginen antolatzen hori. Gazteok eskatzen genituen gauzak. Dantza, hasieran guk dantzatzeko, eta gero ja eskola bezala, umiekin, gero xagusarrek egiten duen lana, rekreatibos deitzen geniona. Festak zian ardatze importantea ere, ze gero kultura taldea zeon, eta festetan beti erakusketa bat egiten genuen, gai desberdina urtero, eta gero liburu eta dizka zeuka. Ni hor sartuta gehiena hor kulturan, gero gau eskola naekan. Nik ere goiztatxalde lan egin da, momentu batian, eguardinakan talde bat alfabetatzeko eta gabian kasleak berriak. Adintarte nahiko handia zeon, baina lagun kuadrilla egin genuen. Gero hasi nintzen lanian. Izan zen eskaintza bat. Farmazia jo nintzen egun batian, eskain nintzian, nik behar dut laguntzale bat, eta hori, eta... Etzan ere asmoa, hor jarraitzekoa, baina, hola eskaini zian da. Gero, gustatu, eta lanian nahi nintzen bitartian titulo batera, no? 16 urtekin hasi, eta orain jubilatu arte. Bizi osoan hortxe. Auxiliarrak genuen daukagu hendik elkarte bat, antolatu genituen klase batzuk gabian, eta jute ginen klase eta. Eta orduan lanetik atera eta jute nintzen, eta nire senarra behatzen zen biomiekin. Horri bili ginen ikasketak egiten. Nik inun erabat utzi Astigarreko gauzak, aurdun gehatu nintzen nien. Gau eskola, zinun, dantza utzi nun, lan eta etxiakin nahikoa nun momentu hortan. Berriz berreskuratu indet, bai dantza eta bai aldizkaria. Pixkanak aztezea eta nola inguruan zauden ere lagunak dira bertan jarraitu dutenak, orduan. Ni iruitze zaitena behintzat, gustatzen zaitela parte hartzia nagon toki guztitan. Talde batean balima zaude, etzai gustatzen eotia hor besteek matei datenan zai. Igual gure mentalidadia izan da, ez? Sartu gehala hemen da handan, eta gustoa, eta asko emateizu. Zuk egiten dezuna lana da, baina asko emateizu bueltan. Eta nik hoi indet nire ustez, ze guztitan. Beti gustatu zait, parte hartzia, eta gaur egun, ne iruitze zait behintzait, naizela sartuko saltsa gehiotan, iruitze zait, baina ez dakit.